dosier haue sortu dugu edo eraiki dugu aurtengo mugimendu feministatik grebara begira, mugimendu feministako kideok eta bueno, koordinazio nazionaleko kideok, baino baita ere elkarlanean grebako, ez, greban parte hartzen duten beste kolektibo eta subjektu batzuekin. Eta pixka dosier honen helburua da greba Euskal Herrira ekartzea, hemengo realitatera, eta horren baitan diagnostiko bat egin dugu, gaur egungo emakume boiera trans langileen egoerari dagokionez, eta horren baitan ere hainbat aldarri bildu ditugu, ez, kolektibo hoien hainbat exigentzia politiko ere greba honetan, eta guzti hori oinarri politiko batzuen baitan. Ulertzen genuen gaur egungo sistemak abizen desberdina dauzkala, egitura desberdina dauzkala, eta beraz ez ezin bereizi eta ezin mailaka ditzazkegun egiturak desberdinak zapaltzen gaituztela. Orduan, gaur egungo errealitatea ulertzeko, ez analizatzeko eta horren aurrean antolatzeko beharrezkoa, ez, jotzen dugu errealitatea ulertzeko sinergia horien, ez, sistema guzti horien sinergia horretan kokatzea, ez, greba. Eta bueno, horregatik aurten ere apostu egin dugu gure feminismoa abizenekin izendatzeko, ez, eta izendatzeko gure feminismoa feminismo antikapitalista bezala, antiarrasista, antikolonialista eta heteroarauaren kontrako eta kapazitismoaren kontrako feminismo bezala. Heteropatriarkatuak zapaltzen gaituen subjektua gara, ez, honetako subjektuak, bai emakumeak, boierak eta transak, kapitalismoak zapaltzen gaituen langileak, ez, eta ulertzen ditugu kategoria hauek kategoria politiko bezala, ez, aurre egiteko eta antolatzeko kategoria bezala. Aurten zaintzari zentralitate berezia ematea erabaki dugu, batetik zaintza lanak pribatizatua, feminizatuak eta desbalorizatua daudelako, gainera txostenean ikusiko dezuen bezala, hainbat zapalkuntza ardatz eta sistema aipatzen ditugunean, zaintza lanetan guzti horiek gurutzatzen dira, bai kapitalismoa, heteropatriarkatua, arrazakeria, eta zentzu horretan, kokatu dugu ere bai diagnosian, Euskal Herriko zaintza sistema ea nola antolatua dagoen, ezta? Osa, beriziki aztertu dugu hori. Hor ikusten duguna da, gaur egun emakume ongain daudela zaintza lanak, asko doainik, bestetik, beste kasu askotan kokatzen ari diala emakume migranteetan, lan baldintza okerrenetan eta egoera zaurgarrienean dauden emakumeetan, eta bestetik ere, adindunen egoitzetan ikusten duguna da, nola, langileak emakumeak diren, lan baldintza duinak ez dituztela, eta gainera, dirua kudeatzen eta onurak pilatzen dituztenak gizon zuri burgesak direla. Aldarrikatzen ari gara, zaintza sistema doako bat, guztiontzat izango dana, egitura publikoetatik ardura aurrera emango dana, eta bereziki gizonen eta egitura publikoen ardura. Eta txosten hau pentsatu dugu erabilgarria dela bai autoformakuntzarako, baita ere eztabaidak sustatzeko, eta aldi berean ulertzen dugu greba oso eremu lokaletan ere bai kokatzen ari garen, garrantzitsua dela bakoitza bere herri edo hirietan inguruko beste kolektibo feministekin aliantzak ehuntzeko erabilgarria izan daitekela. Orduan, eztabaidaren bitartez eta baita ere beste errealitateak ezagutuz, helburu horri aurrera emateko erabili dezakegula. Greba honetan eskatzen ari gara bizitzak erdigunera ekartzea. Eta hori oso aldarrikapen erradikala da, exigitzen duelako bizitza bera politizatzea eta exigitzen duelako sistemarekiko haustura bat ematea, paktu sozial berri bat eraiki ahal izateko. Eta paktu sozial berri horretan alde batetik guk eraiki nahi ditugu botere eta egiturazko harreman berri batzuk, kokatu nahi dugu bizitza sostengatzeko ardura kolektibo bat, ezta? Ze gaur egun gure jendartean bizitzek balio ezberdina daukate, ez? Hala erakusten dute adibidez feminizidioek edo egunero ematen diren eraso arrazistek, eta debaluatutako bizitza horiek arduratzen dira jendartearen zaintzaz, ez?
eta guk zaintza hori benetan kolektiboa izatea nahi dugu. Eta nahi dugu gure gorputz eta gure lurraldetan burujabe izan ahal izatea. Eta bueno, iazko greban ikusi genuen feminismoa askoren ahotan egon zela, ez? Askotan oso modu utxalean eta bueno, makillaje moduan. Eta horregatik aurten gure aldarrikapenak aliketa gehien zehaztu nahi genituen, bai erakundeei eta bai jendarteari modu zuzen batean interpelatu ahal izateko. Eta horretarako elkartu gara Euskal Herrian antolatuta dauden kolektibo ezberdinekin eta bere aldarrikapenak jaso egin ditugu, eta bueno, horrela 28 puntu zehaztu ditugu, ez? Horregatik adibidez aldarrikatzen ari gara etxeko enpleguari daukan balioa ematea eta lan erregimen orokorrean sartzea, aldarrikatzen ari gara barne etxeko langilearen figura desagertzea, pentsio duinak, emakume baserritarren estatutoa garatzea, aldarrikatzen ari gara indarkeria matxistari gabeko eta heteroarauri gabeko bizitza anitzak eta hor injustizia sistema patriarkalarekin amaitzea, aborto libre eta doakoa, adibidez EAJak bultzatzen ditun politika feminista hoiekin amaitzea eta ezkontzaren privilegio sozioekonomikoekin amaitzea, transdespatologizazioa eta eskatzen ari gara nola ez atzerritartasun legea atzera botatzea eta Europar Batasuneko migrazio politika hiltzaile hoiekin amaitzea.